Gaur Euskal Herriari begira beste albiste garrantzitsu bat ere bada, baieztatu egin baita Euskal Gehiengo Sindikalaren haustura. Harremanak eten ez badira ere, eta hainbat gatazkatan edo hainbat kontutan, eta gaur horren lekuko izan da funtzio publikoaren inguruan egindako protestaldian, baina Euskal Gehiengo Sindikalaren haustura hori baieztatu egin dute bi sindikatuek. Haustura badago, egia da, baina harremanak ez dira eten, hori ere esan dute. Nahi iritzen zebetetan logikoa da, bakoitzak bere posizioa defenda dezake, baina bestela zuk denbora askoan mantentzen baldin badezu horrelako harreman bat, eta luzaroan mantentzen badezu azkenean, sindikatu bat izango zinateke. Horrelako hausturak egotea eta harreman horiek berrera ikitzea izango etorkizuneko lana, eta seguruenik egingo dute momenturen batetan edo beste batetan, ulergarria. Eta beste alde batetik kontutan izan behar da, LAB sindikatua lotura oso zuzena dauka Ezker Abertzalearekin. Eta Ezker Abertzalea momentu honetan Gipuzkoako Foru Aldundian agintean dago. Eta nire ikuspegitik elak egiten duena, seguruenik arrazoia dauka Maribi Ugarteburuk esaten duenean, bai, egia da elak zaintzen duela pixkat, bere txokoa eta hegemonia lortu nahi duela Euskal Sindikagintzan, normala da, kompetentzia dago bi sindikatuen artean, eta kompetentzia baldin bago horreko gauza gertatzen dira. Egotzi diona Maribi Ugarteburuk elari ere da, momentu historiko honetan, haustura sortzea neurri batean, ezta? Tximuñozek egindako adierazpen batzuren arira. Momentu historikoarena, momentu historiko bada, nik uste metodologia aldetik aldaketa bat eman dalako Euskal Gizartean, egia da bake eskenatoki batetarantz goazela, eta ez dela egongo indarkeriari. Baina hitz egiten ari gara gai sozial eta ekonomikoetaz. Eta horrez dago bakerik. Klase borroka puri-purian dago momentu honetan. Eta ezin dakioken askatu sindikatu bati, batez ere sindikatu horrek ez baldin bazka lotura zuzenak alderdiekin da, haizu, irentxizazu Gipuzkoako diputaziotik datorren guztiarekin. Eta garbi da jarri, eta oso erraiz ulertzen dena. Kutxen aferarekin, hor, Ezker Abertzalea ez du negoziatu helarekin, ez du negoziatu herritarrekin, ez du hitz egin gurekin, negoziatu zuen kutxekin, eta negoziatu zuen ate itxi batekin, eta edabideak ez daudela aurrean. Aparte, edukia. Edukia ere kritikagarria da, eta nik hori ulertu dezaket, igual Ezker Abertzaleak defendatu dezakela eduki hori, ez zegoen beste alternatibatik, eta hau bakarrik lortu genezaken. Baina prozedurak, eta zenekin hitz egin zuen Ezker Abertzaleak, zuen hitz egin helarekin. Ezin duzuna norbaiteri eskatu da, jarrai nazazu niri. Eta nik nahi dudanean, zurekin kontatuko dut, eta nahi ez dudanean, ez du kontatuko. Edo kontragotea bakarrikan ez daudelako zu diputazioan, eta behitz daudenean adostasuna amatea. Hau da, LAB sindikatuak berdin jokatuko luke diputazioan EAJ egongo balitz, baiezkoa emango lioke azkenean bankarizazio bati, ez? Hori ere beste galdera bada, gauza bada eskatzea beste erakundeei, beste alderdi, beste sindikatuei, baina gero, nolabait esateko, etxea gure danean, isildu egiten gara, hori izan da pixka bat, ez? Elak aurpegira bota diona, elkar mokoka dabiltza eta egi osoa ez du inork izango, baina hasierrak aipatzen duena, batasun sindikala, baina ematen zuen askotan batasun nazionaleko helburu batekin bakarrikan. Eta pixka bat, la planteatu ditu, kontrajarri moduan ezin dira planteatu, buru jabetasunan aldeko borroka eta klase borroka. Eta LABek aurpegira bota dio, momentu honetan izan beharko nuken nagusitasuna prozesua bera dala. Eta elak alderazit ustartu behar diala, baina hemen hori gai askoekin pasatu da Euskal Herrian. Antimilitarismoaz ari bagara emakumeen mugimenduaz, pixka zurgatu egin ditula beste borroka edo lehentasun nazionalak. Gainera, prozesu hori, nik askotan, pentsatzen da, ze prozesu? Badago ibilbide horrerik? Hori igual ere beraiek izango dute, baina ez da publikoa eta igual ez dute konpartitu ez da helarekin. Prozesua baldin badago, prozesu hori guztien artean eraiki beharko da. Eta ezin dana da, batzuren artean edo alderdi politiko batek egindako estrategiara bildu daitezela sindikatu eta gizarte mugimendu guztiak horrela nahi dutelako alderdi horretakoek. Nik uste gauzak tentuz hartu behar direla. Eta kutxen aferarekin bukatzeko pixkat, horre inkluso nik uste LABeri ere ez ziotela informatu, ze LAB jokoz kanpo egon zen adierazpena egin zituzenean eta akordioa ezagutarazi zutenean. Baina azkenean men? Bai, noski. Baina oso esanguratxo izan zen, batean zegoen hor jokoz kanpo, orduan,
nik uste, gainez, ez dakit ezker abertzaleak ez duen ulertzen, baina nik uste ezker politika batentzako oso garrantzitsua dela kontrabotere bat egotea. Eta kontrabotere bat egoteak zer esan nahi du, boterean dauden alderdiak normalean presioak izango dituzte bi partetatik. Alde, sozioekonomia zari baldin bagara, enpresarien partetik, eta sindikatu eta herritarren partetik. Normalean, enpresariek askoz ezin da gehiago dute, eta eragin gaitasun handiagoa dute boterean. Orduan, normalena da, gizarte eragileak ere presionatzea. Naiz eta gero gizarte eragile horietako askok zuri botoa eman. Ez du zertan horregatik utzi behar presionatzeari. Iruditzen zaizue, harreman haustura honek, edo etete honek, edo dena delako honek eragina izan dezakela adibidez Gernikako akordioan, edo olakoetan, edo egin dezake bere bidea, edo momentu ela batzeko urratsak eman daitezen, edo delako zerbait gerta dadin. Nik uste oraingo Gernikako akordioan ez duela inpaktu handirik izango, eta hor inpas batetan gaude, nik uste ezker abertzale zabal horrek ibilbide horri antzeko zehoze behar dula. Nik uste aurreko programa batetan ere aipatzen dela, ez da? Tarteko helmugak behar dituzte, eta tarteko helmugak ez da inon jarrita paper gainean. Boterean egoteagatik, horretarako egon dira alderdi asko ere bai Euskal Herrian, boterean egon direnak eta gauzak batzutan hobetu edo okerrago egin dituzte. Ezker abertzalea igualtxu, boterean dagoenean gauzak hobetu edo okerrago egingo ditu. Baina hori baldin bada bere eskaintza, ez da ezer berria, ez da prozesu bat, ez nahez. Aurretik bizi dugun prozesura, batzea da, hemengo autonomia gestionatzea eta kitxo.